Iker? Bai, kaixo Amaia, entzuten duzu? Primeran, eta zuk? Bai, irudia apur bat eteten da. Bai, baina ulertzeko ondo, ezta? Bai, arazorik gabe. Gaur ezin naiz lehantokira joan, eta horregatik bideo deia. Arazorik gabe. Bilerako txostenak prestatu behar ditugu. Hori da, nondik hasiko gara? Ia, zer ari zara edaten, Iker? Zer? Katilloa ikusten da, zer ari zara edaten? Bai, infusio bat. Infusio zalea zara? Bai, gustatzen zait, erlaxatzeko. Lantokian ez duzu infusiorik hartzen? Lantokian enaiz asko erlaxatzen. Hau kamamila infusioa da. Oso goxoa dago. Probatuko dut. Tira, txostenak. Bai. Nire ustez, aproposena... Amaia. Esan. Atzeko pertsona hori zuzara? Nola? Kuadro horretako aurra. Hau, bai. Umetako argazkia da. Oso polita. Tira, nahiko haserrenago argazki honetan. Zergatik? Hanbotoko puntan ateratakoa da. Aitak barre egiteko esan eta ni nekatuta. Normala. Iker txostenak. Egia da. Kontzentratu.